Ze pasatu da? Justo azaldira infirmoetan zantzanak eta horrek batera atxe duten furgonetan bat, eta pospiskete ensaiatu egunen bezala, elkartu gara guztia batera, gureun bat, lareun bat gaudelarik, elkartu gara oiuka, eta pixkate prestatuak etortzen direnerako erantzun bat emateko. Eta zer iruditu jendean erantzuna? Da, hosta, eskerrik asko guztia, benetan, pasada bat. Momento unkigarriak? Bai, oso unkigarriak, ikituta gara gainera. Vale, oso ondo.